Kaixo ikusentzule eta ongi etorri egunez egun programara. Gaur kontan Mikel Arregi gurean dago eta Euskara Bidetik dator. Kaixo Mikel, zer moduz? Kaixo, ongi eta zu. Euskara Bideko zuzendaria zaitugu eta konta iguzu pixkatxo bat zertan datzan edo ze puntutan dagoen momentu hontan zuen elkarte edo Euskara Bidea? Euskara Bidea Euskararen Nafar Institutua da. Nafarroko gobernuko erakunde autonomoa gara, eta gure ardura nagusia gobernuaren hizkuntza politikaren kudeaketa da. Duela zenbat urte zaudete Nafarroan lan honekin? Euskara Bidea instituto moduan 2007 urtean sortu zen. Lehendik baziren egitura administratiboak Nafarroko gobernuaren barruan, baina 2007an gobernuak erabaki zuen erakunde autonomo gisa osatzea. Gobernuaren egituran beren barruan gaude, herritarrekiko harremanetako departamentuaren barruan kokatuta gaude, eta esan dizudan moduan gure ardurak dira gehien bat herritarren hizkuntza eskubideak nolabait bermatze aldera, zenolako neurriak garatu behar diren lantzea, adostea, gauzatzea. Eta lan honetan zenbat pertsona zabiltzate? Momentu honetan Euskara Bidean guztira 62 langile gaude, eta nolabait 3 multzo edo 3 zerbitzu ezberdinetan banatuta. Langile kopuru altuena hizkuntza baliabideen zerbitzuan kokatuta dago, hor itzultzaileak kokatuta daude, eta haien ardura nagusia da alde batetik Nafarroako aldizkari ofizialaren euskarazko bertsioa editatzea, haren itzulpenak egitea eta gero Nafarroako gobernuan sortzen diren itzulpen beharrak ere kudeatzea. Euskarara, nagusiki euskarara, baina baita bada euskaratik gaztelaniara hainbatetan herritarrek egindako eskaeren ildotik, haren itzulpenak ere egiten dira. Bigarren zerbitzua langileen prestakuntzaz arduratzen da, eta zerbitzu publikoetan zenolako planifikazioa garatu behar den ere lantzea, hor ere 21 langile edo badira, gehienak formakuntza euskara funtzionario edo administrazio publikoetako langileei irakasten diete. Eta hirugarren zerbitzua, nolabait, kudeaketaren ikuspegitik agian herritarrei begira eraginkorrena da, hor sartuta daudelako euskararen sustapenerako lanildo nagusiak. Eta haren ardatza nolabait da euskararen plan estrategikoa proposatzea, lantzea eta haren garapena gauzatzea. 2007tik zaudetela aipatu duzu, eta nabaria da zuen diagnosiaren arabera zuek Nafarroan zaudetenetik aldaketa edo hobekuntza prozesua? Bai, noski, baina hala ere nik hor bereiziko nituzke bi epealdi ezberdin. Alde batetik, 2007an sortu zenean egon zen hizkuntzaren normalizazioaren aldean lan egiteko gogoa, baina adostasun politikoak ez zuen bermatzen ez zegoelako adostasun politiko nahikorik. Eta gero 2010 urtean nabaritu zen nolabait hizkuntza politika zuhurrago bat egiteko erabakia. Baliabideak izugarri moztu ziren eta oso lan administratiboa egitera mugatu ginen. 2015 urtean aldiz osatu zen gobernu berriarekin aldaketa sakona gertatu zen. Pasatu ginen nolabait minimo edo funtzio minimoak egitetik bizkortze prozesu batera. Eta nik esango nuke dinamika hori bere zalantza askorekin eta hobetu beharreko arlo askorekin
edo arlo asko dauzkagula kontuan hartuta, jauzi kualitatibo izan dela, bai baliabide aldetikan askoz baliabide gehiago ditugulako, eta gero hizkuntza politika egiteko momentuan bi tresna potente ditugulako. Alde batetik 2016an Euskararen plan estrategikoa onartu zen lehenengo aldiz, eta 2017an Euskararen erabilera administrazio publikoetan arautzeko foru dekretua ere onartu egin zen. Foru dekretu hori polemikoa izan da, bere artikulu batzuk indargabetu ziren, eta hainbat, eta haren ondorioz nolabait esango nuke atzera pauso txiki batzuk eman ditugula, txikiak eta garrantzitsuak. Foru dekretua aipatu duzu, eta horrek ze aldaketa suposatu zituen? Bueno, lehenengo aldaketa izan zen nolabait gobernuak bere buruari ezarri ziola herritarren eskubideak bermatze aldera departamentuen planifikazioa garatu behar zuela. Eta planifikazio hori oinarritu behar zen eta oinarritzen da. Nagusiki herritarrak euskaraz administrazioarekin egin nahi baldin badu, zen nolako baliabidea jarri behar dituen administrazioak. Alde batetik, lehenengo lana izan zen harreman zuzena, herritarrekiko harreman zuzena non kudeatzen den departamentu bakoitzean identifikatzea. Horrekin identifikatu ditugu lehentasunezko unitateak deitu ditugunak, eta suposatzen da, edo orain ari gara hori guztia nolabait ja praktikara eramateko lanean, hor helburua da herritarrei euskaraz artatu ahal izatea. Zer nolako neurriak hartu behar diren. Langile elebidunak jarriz, komunikazioak bi hizkuntzetan ere nola bermatu behar ditugun begiratzen ari gara, eta bestetik hor dauden langileak formatu behar ote ditugun euskaraz herritarrak artatu ahal izateko. Horiek dira multzo nagusia dekretu horretan. Dekretu horretan ere arautu zen funtzio publikoan sartzeko momentuan zer lanpostutan izango litzateken euskara eskakizuna eta zeinetan merezimendua. Dekretu hura errekurritua izan zen, sindikatu batzuk eta dekretu horretan onartu ziren neurrien aurka agertu ziren, eta Nafarroako Auzitegi Nagusiak bertan bera utzi zituen merezimenduaren inguruko artikuluak eremu mistoan eta eremu ez euskaldunean. Eta momentu honetan hor dugu hutsune handi bat, gobernu berri honetan geure buruari urtebeteko epea ezarri genion hutsune hori modu egokian betetzeko, atzeratuta gabiltza, baina nik espero dut urte honen amaieran ez bada, datorren urtearen hasieran ja proposamena adostua egotea eta gizarteratzea. Hala ere imaginatzen dut, COVID-aren egoerak ere gauz guzti hauetan luzamendua edo ekarriko zuela, ezta? Bai. Alde batetik ez bakarrik araudiaren aplikazioan. Martxoan leku gehienetan gertatu zen moduan etena gertatu zen. Zorionez administrazioan aukera izan genuen telelanaren bidez lanean jarraitzeko, eta diot zorionez gutxienez gure politiketan ez delako etena gertatu. Bai, hizkuntzaren erabileraren ikuspegitik nabaritu egin dugu ondorio desegoki batzuk izan dituela, etxeratze aginduak herritarrek arteko harremanak zaildu egin dituelako. Eta orduan, Nafarroan kontuan hartzen baldin badugu esate baterako eskola adinean dauden haur eta gazte askok
hizkuntza euskara eskolan ikasi egiten dutela, kontuan hartu behar dugu eskola dela eremu nagusia, hain zuzen ere hizkuntzaren erabilera bermatu ahal izateko. Eta eten horrekin ohartu gara erabilera horretan zailtasunak areagotu direla. Eta gure hilabete hauetako lana izan da detektatzea zenolako baliabideak jarri beharko genituzkeen gizartean euskararen erabilera ere errazteko. Eta ikusi dugu esate baterako internet eta baliabide interesgarria dela. Eta horretan aritu gara eta ari gara etorkizunari begira, hor gero eta baliabide gehiago jarri behar dela ohartu garelako. Baliabideak beharrezkoak dira, baina baliabide horiek aurrera eramateko aurrekontuak ere ezinbestekoak. Bai. Kasu honetan, nola ikusten duzu zuen burua? Bueno, hor beti badago, botila segun ze aldetatik begiratzen den erdi beteta edo erdi hustuta ikusteko aukera eta eskubidea. Nik azpimarratuko nuke, lehen esan dut, bi fase oso nabarmenak gertatu dira Euskara Bidearen historian, eta 2015ean esate baterako Euskara Bidearen aurrekontua zen 3,5 milioi eurokoa, eta 2021 baterako aurre ikusten dugu 9.200.000 eurokoa izatera iritsiko dela. Hori ez da nahikoa hizkuntza politika egoki bat egiteko, baina guk nabaritu dugu horrekin, euskararen sustapenean esate baterako aurrera pauso sendoak emateko aukera bermatu dela. Urruti gaude, hala ere, helduen euskalduntzean, hedabideen arloan, lan munduan, dauden behar horietara iristeko. Baina nik esango nuke gutxienez norabidea ja ikusia dugula, eta orain ari gara euskararen bigarren plan estrategikoa egiteko prozesuan, eta nire irudikoz plan honetan aipatu ditudan arlo horiei buruz, edo aipatu ez ditudan askoi buruz, sakonago aritzeko aukera izango dugula. Bertze probintzietako Euskara Bideekin ere bai lanean aritzen zarete, bertze izan daiteke Euskadiko kasuan, adibidez, haiekin elkarlanean aritzen zarete? Bai. 2017an hiru administrazioak sinatu genuen hitzarmen bat, hiruko ituna deitu genuena. Eusko Jaurlaritza, iparraldeko Euskararen erakunde publikoa eta Nafarroko gobernuaren artean, eta hor adostu genituen zeintzuk izan daitezkeen elkarlanerako puntuak. Eta urtero berritu egiten dugu hitzarmen horren bitartez ze proiektuak garatuko ditugun elkarrekin. Esate baterako Euskaraldia bezalako proiektuak ez izenez, baina bai helburuen arloan jasota daude, eta nik esango nuke adibide ona dela frogatzen duena elkarlan hori emankorra dela. Ez bakarrik instituzioen artean, baita instituzio eta gizarte ekimeneko erakunden artean ere. Euskaraldia amaitu berri da, eta ez dakit denbora izan duzuen diagnostiko bat egiteko, ikusteko ze panorama utzi duen aurtengo Euskaraldiak, baina zerbait aurreratzerik baduzu? Hor kontuan hartu behar da, den lehenengo gauza da, Euskaraldiaren sustatzaileak eta antolatzaile nagusiak topagunea da, edo topagunekoak dira, eta Nafarroko gobernuaren kasuan gu nolabait sustatzaileak edo bide lagunak gara prozesu horretan. Haiek egiten ari diren balorazioa positiboa da, gu bat gatoz balorazio horrekin. Lehenengo gauza, kontuan hartu behar duguna da, hain zuzen ere pandemia
dinamika honetan egindako ariketa soziala izan dela, eta noski, herritarren arteko komunikazioa bultzatu nahi baldin badugu, kontuan hartu behar dugu, komunikazio hori harremanaren bidez eraikitzen dela. Eta orduan, distantzia sozialak eta horrelako egoerak baldintzatuta gelditu dira pandemiaren eraginez. Baina hala ere, eman diren datuak kontuan hartuta, hau da, Euskal Herrian 180.000 pertsonak izena eman dutela, Nafarroan 19.000 izena eman dutela. Egia da, aurreko euskaraldiarekin alderatuta izen ematea txikiago izan dela, baina nik esango nuke gertatu den edo ondorio bat edo egoera bat izan da, aurrekoan izena eman zuten askok edo batzuk, oraingo honetan, agian, naiz eta izena ez eman, jokaera aktibo izan dutela, ez? Gero datu interesgarri bat eman dute, izena eman dutenen artean 130 berriak izan direla, beraz erakargarria suertatu da, orain dela 2 urte izena eman ez dutenen artean. Beste datu esanguratsu bada, izena eman dutenen 172 emakumeak izan direla, beraz hor ere aztertu beharreko kontua da, ez? Gizonezkoen implikazioa apalagoa dela, orduan nola motibatu daitekeen genero bereizketa hori ez gertatzeko. Eta gero, Euskaraldi honetan niretzat oinarrizko jauzia izan da ariguneak sortzearena. Hain zuzen ere, Nafarroan, egoera soziolinguistikoa Nafarroa osoan ez da berdina, baina bai gune soziolinguistiko nahiko erdaldunduetan oso konplikatua da jokabide aktiboak hartzea ez dakizunean beste aldean dagoena euskalduna den edo ez. Orduan, entitateak, enpresak eta dinamika horretan inplikatzea interesgarria da, hain zuzen ere, errazten diolako hiztunari hizkuntzaren hautua. Eta hor dugu urrengo urtetan, administrazio publikoetan arduratutan aldetikan erronka handi bat, eta da administrazio publikoetan ariguneak sortzearena. Oraingo honetan ez dugu aukera gehiegirik izan, orain ari garelako lehentasunezko unitateak identifikatzen, baina nik esango nuke bide horretatik lan handia egin beharko dugula. Euskarari dagokionez, hutsunerik handienak zuek non sumatzen dituzue? Alde batetik, administrazio publikoetan hutsune handia dago. Oraindik urrats oso txikiak eman dira. Urrats horiek sendotasunez emateko ongi planifikatu behar delako alde batetik, eta gero, Nafarroko egoera soziolinguistikoak ere baldintzatu egiten du, azken finean, Nafarroan euskararen ezagutza 13% bueltan dagoelako, eta horrek noski politikak gauzatzeko momentuan bere baldintzak edo ezartzen ditu. Baina hala ere nik uste dut urratsak bai eman beharko ditugula eta emateko oinarriak jartzen ari garela. Beste hutsune bada, herritar euskaldun edo ingurune edo soziolinguistiko euskaldunenetan modu egokian erantzun behar diola administrazioak herritarren hizkuntza eskubideei. Askotan gertatzen da zerbitzu publikoetan bigarren planoan gelditzea hizkuntzaren garapena, eta hor ere urratsak emateko momentua da, eta pandemiak ere erakutsi digu askotan presagatik informazioa gaztelaniaz zabaldu egin da, eta nolabait efektua ez duenean edo herritarrak informazio guztia hartu duenean zabaldu egiten da euskarazko informazioa. Hor esfortzua egin behar da aldi berean herritarra informatzeko.
Beste hutsune bada, oraindik ez dagoela guztiz bermatuta euskaraz edo euskara ikasteko eskubidea Nafarroa osoan. Legez onartuta dago, baina badira disfuntzio batzuk edo helduen euskalduntzean esate baterako finanziazioaren ikuspegitik eta eskaintzaren ikuspegitik oraindik urrats sendoagoak ematea falta zaigu. Eta hutsune horiei begira etorkizuneko planik edo ideiarik baduzue finkatuta? Bai, administrazio publikoen eskaintzari dagokionez, lehen aipatu dizut, lehentasunezko unitateak identifikatzen ari garela. Guk uste dugu hurrengo 6 hilabetetan lan hori guztiz bukatua izango dugula eta egoera hobean egongo garela. Ezin izango dugu hala ere hemendik epe finko bat eman esateko helburu guztiak bete egin dira. Hizkuntzen bilakaera soziala ez da oso epe laburrean gertatzen den fenomenoa, urteak behar dira. Eta orduan, baina hala ere, herritarrak bai ikusi behar duena da, urteak behar dira, baina ikusi behar da norabidea zein den eta gauzak egiten ari direla, ari garela, guri ardura dagokigun aldetik. Beste alde batetik, aztertzen ari gara, esate baterako helduen euskalduntzearen arloan, finantziazio egokia nola bermatu behar dugun, eskaintza egokia nola bermatu behar dugun, 2021an baliabide gehiago egongo badira ere, oraindik ez gara egongo erantzun guztiz egokia emateko moduan, baina nik uste dut legealdi honetan aukerak egongo direla erantzun egokiak emateko. Eta gero, hirugarren ardatza nolabait erabileraren arloan, hori ere epe luzeko lehiaketa da. Alde batetik baliabideak ditugulako, baina hala ere, lehen esan dudan moduan, askotan falta zaigu, esate baterako, internet bidez dagoen eskaintza egokia egitea. Oso eremu potentea da, baina agian sortzaile gutxi daude, edo ez daude, edo daudenek ez dute behar bezalako bermea, orduan lanketa hori egin behar dugu. Nola, euskara gero eta erakargarriagoa egiten. Ikuspegi horrekin ere lan egiten dugu. Eskaintza handitu behar dugu, ahalik eta modu erakargarrienean, eta horren bitartez, segurazki errezago izango da euskaldunok edo gero eta erosoago sentitzeko gune ezberdinetan euskaraz aritzeko momentuan. Sortzaile berriak aipatu dituzu, eta hauen indartzea internet bitartez, edo hortik kanpo ere imaginatzen dut ere indartzeko interesa edukiko duzuela, eta kasu horretan zuen helburua zer sustatzea edo zer mugitza litzateke? Bueno, hor momentuz nik espero dut orain garatu behar dugun plan estrategikoan olako neurriak jasotzeko aukera izango dugula. Plan hau ere prozesu parte hartzaile baten bitartez egin nahi dugulako. Ja martxan hasi gara eta nik uste dut urtarrilaren hasieran egingo ditugula foro ezberdinen bidez ideiak eta ekarpenak egiteko saioak. Hori bai, esate baterako aurten edo orain berriki edo berehala aurkeztuko dugu egin dugun proiektu txiki bat, izena duena, eta hor sortzaile batzuekin egin ditugu bideoak, haien bizipenak edo kontatu ditzaten edo haien sormen arloari buruzko
irudiak eman ditzaten. Laster jarriko ditugu interneten ikusteko eta hor ikusiko da, norabide horretan gutxienez guk ere eskaini nahi dugula aukera bat, ez? Zaila da, lehen esan dizudan moduan, askotan sortzailei ere euskaraz sortzea kostatu egiten zaielako, ez? Guri esate baterako adituek eta esaten digute youtuber eta ez dakit orain erabiltzen diren sistema horien bidez bilatzen dutena askotan da inpaktu handia lortzea, ez? Orduan interneten zure sormena erakutsi nahi baldin baduzu askotan erakargarria egiten zaizu ingelesez egitea askoz publiko zabalago batera iristeko aukera duzulako. Eta dinamika horretan gainera euskaraz sortzea zailagoa gertatzen bazaizu, orduan eta zailagoa da euskaraz sortzaileentzat sortzea erakargarria izatea. Iruditzen zaigu, administrazioak ere hor jokatu behar dugula sustatzaile rol hori, ez? Sortzaileek sor dezatela egoki ikusten duten moduan, hizkuntzan eta estiloan, haien eskubidea da, baina gutxienez bai erraztu diezaiegun euskaraz sortu nahi dutenen kasuan, euskaraz sortu ahal izatea eta irisgarritasuna ere bermatzea. Eta horretarako nolabaiteko diru laguntzak, bekak, zer proposatzen duzu edo zer aurre ikusten duzue? Momentu honetan guk egin duguna izan da proiektu batzuk kontaktatu ditugu eta sustatu dugu horiek produzitzea. Gero baditugu diru laguntza deialdiak, baina horiek gehiago momentu honetan zuzenduta daude elkarteen bidez edo gauzak egiteko. Kultura departamentuak ere baditu bere laguntza politikak, eta haiekin hasi gara pixkat elkarlanerako aukerak aztertzen, egin dituzte ere sortzaileentzako aukera batzuk, proiektu batzuk eta gauzatzeko aukera, eta nik uste dut hor ere lortu dela euskaraz sortzeko interesa dutenentzako baliabideak egotea. Esan dizut, nik uste dut benetan ongi definituko dugula plan estrategikoaren bitartez guk ere ez dugulako ezagutzen oso ongi nolabait merkatua, nolabait labur esateagatik. Zabala izango baita ere Nafarroak ukitzen dituen merkatuak, ez da? Hori da. Eta bukatze aldera, zuekin kontaktuan harremanetan jartzeko edo informazio guzti hau internet bidez jasotzeko, non topatu dezakegu? Guk badugu webgunea euskarabidea.eus edo euskarabidea.es bitartez, gure edukien berri, gure proiektuen berri, deialdien berri, plan estrategikoaren ildoak ikus daitezke, eta gero egin ditugun diagnosean emaitzak ere ikus daitezke, hor nik uste dut, eta gero hori nolabait internet bidez, eta aurten, aurten kokatu gaituzte egoitza berri batean, fisikoki, orain arte Euskarabidea osatzen dugun hiru hanka horiek Iruinean barreiatuta ginen, eta aurtengo ekainetik denok gaude egoitza berri batean, Paulino Caballero kalean 13. zenbakian. Gertatzen dena da, momentu honetan hain zuzen ere, administrazioan aurrez aurreko arreta oso mugatua dagoela. Momentu honetan bakarrik formakuntza jasotzen duten pertsonak joaten dira fisikoki klaseak hartzera, osasun baldintzak kontuan hartuta.
eta gainerakoa ia guztia egiten dugu online, bideokonferentzia bidez, telefono bidez, itzulpenak esate baterako telelanaren bidez egiten dira, ez fisikoki gure egoitzan. Beraz, pandemia egoera gaindituta egon arte, harreman fisiko hori nola aurrez aurrekoa, eta ni kultura horretakoa naiz, aurrez aurrekoa askoz eraginkorragoa egiten zait, baina egia da, modu egokian erantzuten ari garela orain ere online bidezko harremanarea den bitartez. Honekin eman dugu buelta bat, ezta, Nafarroako egoera eta Euskara bidearena ezagutu dugu. Ez da zerbait gehiago gehitu nahiko zenukeen? Ez, lehen esan dudana, ez, nik uste dut denok daukagula hizkuntzaren normalizazioan ardura, bakoitzak bere mailan, ez da berdina administrazio batek duen ardura bere behartuta gaudelako herritarren eskubideak bermatzera, edo herritarrek edo gizarte ekimeneko entitateek duten ardura. Baina bai gutxienez nire itxaropena hori da, ez? Segitu behar dugula bide horretan, elkarlana gero eta modu integratuagoan egiten, azken finean hizkuntzaren normalizazioak biak behar dituelako, administrazioaren implikazioa eta herritarrekiko elkarlana. Kontuan hartu behar bai da, Nafarroan euskararen alde eman diren urratsik sendoenak, hain zuzen ere, herri ekimenaren bidez izan du direla, eta hori gure herri honen dinamikaren erakuslea ere bada. Ea poliki-poliki herri ekimenak eta administratioak parekatzen joaten diren? Bai, hori da nire itxaropena. Nik esango nuke urrats sendoak eman direla, noski urrats gehiago eman beharko dira zalantzarik gabe. Mila esker, Mikel Arregirekin hitz egiteko aukera izan dugu gaur, plazerra izan da, eta espero dugu hurrengoan ere halako solasaldi bat edukitzeko tartea edukitzea. Zuei, eskerrik asko aukera ematagatik ere. Bertze bat arte. Ongi da, hurrengo arte.